Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan lehenengo mailako ekuazioak zelan ebazten diren ikusiko dugu. Arbaian duzuen adibidetxo hau nahiko erraza da, bai, eta hau ebazteko erabiliko ditugu, hemen idatzi ditugu urratsak. Beti bezala, egin behar dugun lehenengo gauza laburtzea da, bai, edo simplifikatzea. Kasu honetan ez da beharrezkoa, baina gogoratu, izendatzaileak egonez gero edo parentesiak kendu behar ditugula, bai? Airez aurretik. Bale, orduan, gure adierazpena, gure inekuazioa dagoeneko laburtuta edo simplifikatuta dago, beraz, bigarren urratsara joko dugu, bai? Ez ezagunak alde batera eta gai askeak bestera, ekuazioetan bezala. Ez ezagunak, kasu honetan, bi isa, ez dago besterik, bai, bi isa da, eta gai askeak, lagoa eta zeroa, bai, orduan. Gogoratu zer egiten genuen gaiak mugitzeko, bai, atal batetik bestera. Esaten genuen, bale, hemen utziko ditugu, lehenengo atalean utziko ditugu ez ezagunak, beraz, gai askea mugituko dut beste atalera. Laua gehitzen dagoenez atal honetan, beste atalean pasatuko da kentzen, bai? Orduan, horren arrazoia gogoratu hau zela, bai? Hemendik laua kentzeko, laua deusestatzeko, plus lau bat deusestatzeko jartzen dugu minus lau bat, eta inekuazioen baliokidetasuna mantentzeko, atal batean egiten duguna bestean baita egin behar dugu, bai? Orduan, horrela gedituko ditzateke, orain egiten ditugu kalkuluak, eragiketak, bi isa plus lau minus lau 0, handiagoa, 0 ken lau minus lau, bai? Bale, orduan, orain ja ez ezagunak alde batean, bestean gai askeak, egin behar duguna da, isa bakandu, bai? Ez ezaguna bakandu. Baina kontuz, ekuazioetan ez bezala, hemen arazo txiki bat egon daiteke. Noiz, zenbaki negatibo batekin biderkatzen edo zatitzen dugunean, bai? Koefizientea, kasu honetan positiboa denez, ez daukagu inongo arazorik, baina negatiboa izango baditz, desberdintzaren zeinua aldatuko litzateke, bai? Baina momentuz, bia positiboa denez eta bia hemen biderkatzen dagoenez eta pasatuko denez hemen beste atalera zatitzen, hau ez dugu aldatu behar, bai? Orduan, isa zeinua mantentzen dugu, minus lau, zati bi, bai? Orduan orain, eragiketa egiten dugu, minus lau, zati bi, minus bi, eta hau izango ditzateke gure soluzioa, bai? Eta zein da honen esan nahia? Ekuazio hau egiaztatzen duten zenbaki guztiak minus bi baino handiagoak direla, bai? Badago beste era bat hau azaltzeko eta izango ditzateke grafikoki, bai? Zenbakien lerro zuzenean kokatzen badugu minus bia, bai, adibidez hemen, bai? Hemen egongo egoke minus irua, minus laua, minus infinitura arte, bai? Eta hemen, minus bata, 0, bai, plus infinitura arte. Inekuazio hau betetzen duten ez ezagun guztiak, minus bitik infinitura daude, bai? Eta minus bia ez dago barne, bai? Ez da soluzio horren, tarte horren parte, orduan jartzen diogu halako borobitzo bat, bai? Utzik dagoena. Hau azaltzeko hirugarren modu bat, edo hau adierazteko hirugarren modu bat, parentesiekin. Gure soluzioa da minus bi plus infinito, bai? Eta biak parentesiekin. Amaitu baino lehen, zer gertatuko ditzateke gure ikurra hau izan beharrean berdintza sinboloa ere hor balego. Kasu honetan, gure soluzioa izango litzateke
-2 baino handiagoa diren zenbaki guztiak -2 barne, bai? Beraz, hori adierazteko borobitzu hau beteko genuke, eta parentesia arrunt bat jarri beharrean, halako kortxete bat erabiliko genuke. Hau izan da guztia. Gogoratu, YouTubeen eta web orrialdean jarraitu jakindun.